Herrigintzaren berrikuntzan aditu tituluaren helburu orokorra da, 21. mendearekin gure herriak zeintzuk aukera eta erronka dituen jabetzea. Horretarako jakina, lehenik eta behin ahalegin egiten dugu gaur egungo transformazio nagusiak ulertu eta horrek gurean ze eragin dituen ezagutzeko. Baina baita ere jakina, gure tradizioko kultura, antolaketa, pentsaera ezagutzen dugu. Besteak beste segurazki horrek ekarpen handia egin dezakelako 21. mendeko erronka horiei guretik erantzuteko. Nik jaso duten ikaskuntzarik nabarmenena o garrantzitsuena nire ustez izan da, herri berdinean bizi geran eta adin oso desberdinak ditugun pertsonek zela ze desberdin ikusten dugun gaur egungo politika eta gaur egungo mundua, ez? Testuinguru desberdinetan bizi gara ere bai, herri oso txikisetako jendea dago, hirisetako jendea dago, eta zela biharrak desberdin igartzen dugu, herri xabia ditun biharrak desberdin igartzen dugu. Hori aberasgarria da, herrigintza bat danontzako india dan zerbait da. Esango nuke titulu hau oso aukera ona dela, sakontzeko gure herrian eman diren adibide, esperientzia, ekimen, gobernantza ereduak eta bar, horietan guztietan sakontzeko, eta gero beste alde batetik ere sakontzeko gaur egun gure herrian edo herri moduan dauzkagun erronken inguruan. Askotan hitz egiten da transizio ekologikoaz edo digitalizazioaz, eta kurtso honetan izan dugu aukera gauza horietan sakontzeko eta jakiteko zehatz-mehatz zertan datzan asuntoak.